bizkaia.net orria ikusiko dugu. Euskara hizkuntza aukeratuko dugu. Zerbitzuak jartzen duen atala klikatuko dugu. Zerbitzuen barruan, gizarte zerbitzuak. Gizarte zerbitzuen barruan, gizarte ekintza klikatu. Informazioa agertzen den atalean, gizarteratzea klikatuko dugu. Atal desberdinak eskaintzen dizkigu. Baztertuta edo baztertuta geratzeko arriskuan dauden pertsonen oinarrizko beharrizanei zuzenduriko arreta zerbitzua da. Atal desberdinak ikusiko ditugu. Gizarte zerbitzuak, laguntzak eta zerbitzuak, baliabideen mapa, legedia, prozedurak eta formuladioak eta diru laguntzak.